zanion, basketimo ofizioa, bai, gat, match podcasta, zantzen, ostra, hor galdera pixkat pikanteak ditu da, nion, bueno, ba. Euskal kirolarien artean, Janirerentzat nor da sex simbol bat. Nahi duzu jakite adimen artifizialak esaten duen zutaz? Edo beldurra ematen dizu? Orduan parrandazalea etzara? Zero? Gaur egun bai, Instagramak eta min asko ingo. Itxasoak bildurra mateit. Titular, hori da elkarrezketa ontako titularra. Itxasoak bildurra mateit. Eta zer ikusten duzu? Egun horretatik aurrera? Ama nahiko non izan. Ona. Baina nik uste okerrenetako bat paralelsis faziala mantzenean. Arrautzaren jokua? Prest? Ez. Egin behar duzu. Match podcasta. Kirolarien beste aldea. Basketin Fundazioak babestutako saioa. Janire González Etxabarri Lazkano. Kaixo, Janire. Kaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz, zatoz? Ondo, pixkat urduri. Urduri. Pixkat. Bai, hori, goituta gaude azkenean kirol munduko elkarrezketak itia, emaitza hon bat itesunean mundu guztia galdetzeizu. Danak berdina galdetzeizu, baina, bueno, elkarrezketa desberdina da, así que, bueno, a ver, semuz. Akizu gure podcastean, match podcastean, beti eskaintzen dizu lagonbiatu guztiei matcha bat. Ez dakit, elkarrekin prestatu dugu orain zukaldean, probatzeko asmorik daukasun edo ez, esan didazu arat. Ez dakit niri... Itopresalia naiz, baina, bueno, probatuko dut. Eta badaukazu probatuta horretik, ez da? Dakat probatuta Hawaien, lagun batek utzizin, nik kafia hartu nuen da, behak matxa, esan nuen, aberroen gautzi probatzen da. Kafiak ingatzen naiz, baina bueno. Venga, txarra ez da, pero... Hawaiko esperientzia horita gero, ea zer moduz. Koa dagoen, match podcasteko tematxa. Ez da gasapurian. Ez da txarra. Baina kafiak ingatzen naiz. Ez zaitut oso emozionatuta ikusi. Ez. No me emociona. Ez da? Ja, berdia ikusita, ja... No. Kafezalea zara eta hortik ateratzea zaila da, ez da? Bueno, kolakao bat, zumo naranja, baina bai, kafia. Matxan, ez diosu ikusiko matxa edaten. Bueno, orduan... Ez da txarra, baina kafiakin konparauta ba. Ez du gazmatu, baina gu guztiei tematxa eskaintzen diegu, da hori da gure protokoloa. Beraz, Janireren kasuan etzaio bat ere gustatu. Eta hemen, jarri dizugun hau, gustatzen zaizu, edo goizeko ordu hontan, zer jango zenuke hemendik? Hor, fruta pixka bat daukazu, txokolatezko pasta batzuk. Sagarra jango nun. Bueno, gaur igual txokolatia, baina... Depende temporadan ze momentu dantza den. Momentu honetan, jango zenuke pixkat? Bai. Hartu bildurri gabe. Pixkat, Bueno, osoa ere, bai, ez da pasatzen ezer. Hortako jarri dugu. Bueno, osoa... Venga, nik ere partekatuko dut. Pixkat. Bueno, ikusten dut, etzaren lain zorrotza. Edo agian bai, baina noizean behin olako kapritxoren bat onartzen diotzu zeure buruari. Zorrotza egean ikuste txapketan momentuan gaudenean. Beraz, beldurri gabe, ez da? Bai, eske, guri beretzea egu, etxian oso ondo jatea. Etxian oso janario hona dakau. Orduan, potoldo ite dugu. Eta gero, kanpo jote ganean, makarriak, oi asko arrozagin, poko maz, eske, neitan ere izpai behintzat hori gertatzea egu. Etxian oso janario hona dakau, igual kanpoan gehiago jatezu, eske, tortilla, eske, no jamen txuleta, oza, eske ez dakit, desberdina da. Beraz, oinarria oso na daukazu. Eta zer dator, gurasoek finkatutako oinarria, Aitona Monek... Aurreko saioan ere, Ander Zepasek esaten zigunda oso polita da, Aitona Monak baratza daukatela, bertatik hartzen dutela dena, eta... Ez da gau, baloratzen duzu? Baino... Ja, nire, baloratzen duzu kilometro zeroko... Pila notatzea. Osea, jutezea... Hasta egit, Australira, eske... Oia, eskua, ez da egito, bia o txarra, baina adibidez, baina guretzako txarro. Osa, tope, guretzako kuston diferentzia da. Osa, etxian jatean bezala inunez. Osa, da hori, jendeak etxateu da, egia da. Osa, guk asko bidea deula leku piat eta kuston diferentzia da. Bueno, ja nire bakizu, elkarrezketa prestatzen den bilela, jente askorekin hitz egin dut, pixkate zure perfila gehiago zautzeko, eta super ondo hitz egin didate zutaz. Esan didate, izango da elkarrezketa bat oso ona ikusiko duzu. Espektatibak altu dauzkat. Ke presión. Bai? Pixkat. Hombre, guain, inkluso elkarrezketa txarraite badet.
Ez da egit. Pertsona irekia zara? Bueno, konfiantza dakatenean bai. Konfiantza hartu arte ez dut uste. Nire ustez ez. Eta ze puntutan zaude, barkatu moztea, ze puntutan zaude. Konfiantza bai, konfiantza ez, irabazten ari gara konfiantza, edo horretik oso zaude. Depende galdera, baina bai, nik uste, sagrota konfiantza gehiago. Ba, ez dakit urrengo galderarekin konfiantza irabaziko dudan, edo erabat apurtuko dudan. Baina bakizu, gure saioan pixkat zuen intimitateari buruz eta hitz egitea gustatzen zaigula, eta aurten pixkat formatu aldatuz, match galdera pare berezi bat egingo dizugu. Vale, no. Ke presión, Jode. Ena justo, zanion, basketimo ofizioa bai, zakat, match podcasta, zantzin, ostra, hor galdera pixkat pikantia egitetu edani, bueno, kontuz esatezun edani, bai, maider, bai, lasai, tranqui que no me voy a ir de la boca. Noiz maite mindu zeina lehenengo aldiz? Ondala 5 urte. Hostia, que vergüenza. Ba, 5 urte ni joan ere mudia egin. Orduan, ba, ondala 5 urte. Zure gaur egungo mutila izan da zure lehenengo fletxazoa? A ber, serioa bai. Ez, lehenengo aldiz hori, barrua mugitzen duen hori. Amasei urte neskan, ez. Baina, bai, nik usteet benetakoa. Vale, hori lehenengo galdera, ondo erantzen da. Ez, ja, konfiantza irabazten goaz. Bueno. Edo galdu dut. Ez. Bigarren galdera, erresagoa da. Euskal kirolarien artean, ja nirerentzat nor da sex simbol bat. A ber, Odeio oso guapoa da. Ni odeiekin bi urte bizi naiz, da ja bergera konfianza asko, baino Odeio eske es un pibón, las cosas como son. Baino, bai, ez dakit. Odei ez dit balio, ja hori handerrek aukeratu zuen. Venga, ale. Surfista Iago Domínguez. Nor da Iago? Bilbotarra. Surfista, gure, bai, ez dakit, que vergüenza. Beraz, sex simbol moduan, Iago Domínguez. Podría ser, bai. Izen bat eman duzu eta horrekin gildituko gara, eta rankinean zure apostumoan, bera, markatuko dugu, bale? Bai, que vergüenza, que lotxa. Ai, ama, matxeko hauek, zeka horroi artean. Agian alde egiteko gogoa dukazen momentu honetan, baina lasai, segur nago, ondo irtengo zarela hemendik eta, bueno, ja, galdera pikantoiek eta pasatu ditugu, eta pixkat, nahi duguna zure beste aldea zehagutu ere bai. Aurrekoan, Ander C pasatorri zen, aurreko hilean, top 1, munduko onena, eta zu ere, surfean, munduko txapeldun, geizki hotzen gabiltza, bat podcastean. Unero gabiltza hemen munduko onenekin. Bai. Zerbait txarra izango duzu, ez da? Ez zara perfektu izango. Ez da. Osa, azkenean, gaina surfian asko galtzea, faio txiki datito da zuzeituan notatzea, kakastu inezula, orduan, perfectos, es que para nada. Baina munduko txapeldun titulu hori eskuratu zen duen momentutik zertan aldatu da zure bizitzaia, nire? Zerrez. Joder, munduko zara. Bai, baino surfean humila izan berdezu. Porque munduko txapelduna izan nintzen, hortikan 2 gazte eta txarbeta tokin da bigarren gorrondan kala jo nintzen. Orduan, surfa, humila izaten jarretu hori dezudan, nahiz da munduko txapelduna izan, nik ez dut bizitza irabazi munduko txapelduna izaten. Lanian jarraitu berdet, ez ditut milioiak irabazi da dana por culota, dana bukau da, eskrian, bai, gauzak aldatzeia, tituloa kasu kurrikulumua, baino surfa zaila da, surfian, hori, gaur irabazi ingoet, bihar galdu ingoet, etzi galdu ingoet, eta horrengo 10 egunetan galdu ingoet, da batian horita gero, igual 10 aldiz galduta gero, 3 irabazituzu. Desioa daude, kirol oso zaila da, orduan. Vale, tituloa dakat, baino ni berdina naiz. Erreferente sentitzen zara? Baita ez. Osea, bai, porque azkenean, lehenengo pertsona zea, barrera bat irekiezu, atiak irekituzu gaztiantzako, eta, gaur egun gaudenentzako, baino hori, nik uste referentia naizela, langilea naizelako da, humila naizelako. Osea, naiz referentia titulo bategatik. Ni sentitzen naiz referentia, txikitatik 10-11 urten eskanetik lan pila tindaulako etxian, nire amak, nire entrenoriak, nire aizpare, orduan, osea, nire ez dago hori da referentia. Nire ez dago da referentia
azterketa baino neotio, lana ondo indezula guztiz. Gero ondo atatzea noez, pues bueno, askot surfian zuertia da. Azkenean itxasuantza da, osea, itxasuantza denean olatua dator, aizi aldatzea, marea baja, alta, eske, hainbeste gauz daude surfian influio bitoenak, orduan, nitan ere familiak, gea erreferentiak por trabajo. Gero titulu asko azkau, nitan ere izpan artean, da nahi guztia, baina nik uste titulotaz aparte, azkenean tituluak, garrantzitsua dira, obviamente, da... Hor daukagu bat, Europako... Titulo gabe etza zinua. Porque hori dala. Osa, titulo gabe ez da kasu sponsorrak, ez kasu laguntzak, bekak, baino titulo horik lortzen... Osa, lortu de hori dana lanagatik. Ordo nik uste ni referentia naizela lanagatik. Nahi duzu jakite adimen artifizialak zezaten duen zutaz? Edo beldurra ematen dizu? Uste galdetuta da gatela. Nik ez. Guatzen naiz gaudela bidai batean, ez da ginduntzan, Hawaien hola aurten, entre Filipinas da Hawaii, alspertua gaudela, danak aldo genuen, neretaz esatezun, kionitas, jagotaz, anetetaz, baina, bueno, berdin dit. Begira, nik galdetu nion, nor da Janire González de Txabarri? Tau da bere erantzuna. Janire González de Txabarri Zumaiarra euskal surflaria da. Eta txikitatik izan duen jarraikortasunari, apaltasunari, orantxe aipatzen ari zarena, eta itxasorekiko grinari esker munduko txapeldun eta Espainiako surfaren erreferente handienetako bat bilakatu da. Ondo da bilka horroia, Adimen artifizialak asko daki, Adimen artifizialak... Beldurra ematen dizu edo erabiltzen duzu? Nik erabiltzen. Bueno, erabiltzen dizula esan didazu, baina... A ber, erabiltzen, pues, pa preguntas... Ez du beldur pixka bat ematen? Adimen artifizialak ekarri duen velozidade hori eta... Pila bat. Baina, bueno, nik erabiltzetenako ez dit beldurra ematen. Nik erabiltzen, adibidez lenguan plasma sartu ziaten beldaunean, kriston minan egan, da galdo nioa, eta hartu profenua, asantzein, ez da ni, bale... Biatzen daukinuen arazoak bai, lenguan eta hitzetan, hola, como... ampolla berde bat, da hau zer da, preocupaben berde, da, ez da. Baina, orain dana, adimen artifizialari galdetzen diegu? Medikoari galdetu beharrean? Ez. Lehenengo gauza podologo aidatzen joan. Vale. Baina, justo, larun bat hola zan, ozta egiten erantzuten, eta, karo, nik ikusten un bihatzean, ampolla berde bat, eta esan, txajepete gale berde, adorezke bestela. A ber, bildura mateu, bai. Porque, gauza oso aurra di, joa. Internetak, sareek hartu duten datuen babesak, horrek bildur pixka bat ematen du, ez da, dana dakite gutaz. Dana. Hori ikusezu, kristonan du eskrut. No, bueno, zingo dugu, no? Gaur egun, zizke mogu jai pegauta gaude. Zu ere bai? Bai. Denbora asko eskaitzen jazu, aparato horri? Gehiagi. Media aztian zio. Begiratu. Horta nahi naiz. Lengo aztian media 6.50. Egunean. Nei. Media de la semana. Ia zazpi ordu egunean. A ber, de egunak. Hori bat azbaztekoa. Eta beste batutan 10. Bidaietan edo agian. Gero guain gaude pretemporadan, justo ni belauneko lesio txiki bat egin orduan, klaro, ez nahi surfeatzen. Egeri itet, gimnasioa jutena, eskardio pila bat itet, basketima jutena izaztian bitan. Pero, claro, irakurritare hasi nahi ziten, baina es que en los más ratos muertos, movia. Mugikorraren droga hori harrapatu dago da, ez da? Bai. A ber, nik ezatzeten danak. Gaur egun gazte artean, ez dakit. Ni bai, ni harrapotu dena, baina zengo dugu. Beste batzuk ere bai. Eta onartzea da lehenengo polsua, baina gaur egun gizartea pixkat eraldatzen ari da aparatu hau, eta interneta, eta gero buru osasuneko arazo pila bat agertzen ari dira, suizidioi lotutako hainbat albistetera dira. Hone guztiak eskatzen zaitu, Janire edo dagoena dago, eta gazte... A ver, bai, obviamente. Suizidari dana honegatik, pues, por una máquina, pues, es que... Hau diseinatuta dago, gu engantzatuta egoteko, droga da. Eta gu engantzatuta gaude, eta onartu duzu. Nik onartzete, adibidez, Hawaien gaudela urtarrian, jagokin, esan zin... Zenba dakazu media de hora?
Da, guan eskan 7-8 ordu. Da, venga, ba, 6 jetxi berdezu da. Venga, ba, 6 jetxikoet. Jetxi nintzen. Baina gero lesina nintzen, da, ja berriro media hori, se fue. Osa, ez da dana TikTok, Instagram, compras, ez que ez da, hola. Osa, mobian ez surfa asko kontsumitu dugu. Baina, claro, eso suma. Da, Google Maps suma, Spotify suma, osa, hori dana azkenean suma hoito, mobiek orduan. Dena prestatuta dago, horren gantzatuta egoteko. Itzegi zu lesioez eta momentu ilun horieta, zati, bueno, bakarrik hitz egiten da, normalean, munduko txapeldun zarendean, Europako txapeldun, da domina daukasunean, baina lesionatuta zaudenean zer pasatzen da zure burutik. Oso asko raiatzen zaren kirolaria zara? Aziran, bai, gero ez. Gero, a ber, nik uste, oza, asko raiatzen naiz, juste banaiz txapelketa batea, eta ez bana 100% ondo. Baina niko gatzen naiz, 2008an, urtarrian lehenengo txapelketan lesionatu nintzen, txapelketa erdian, ezin izan junior mundiala zan, da ezin izan bukatu. Hortikan hilabete batea jokuko klasifikatoria berezkagun. Etxaitzi nintzen, hilabeteakat. A ber, nik enun pentsatzen joko eta klasifikatuko nintzenik. Porque nire lehenengo klasifikatoria ziren. 18 urten eskan, 17 18-teko, osea, emeretziz, que bantxo bezan ez dakit. Ordu, nik enun pentsatzen, para nada, jokuta klasifikatu nintzenan. Nire lehenengo zaiakera, nire lehenengo mundiala, iritsi nintzen. Belauna, bueno, mina, ondo, manga pasatzen hasi nintzen, klasifikatu nintzen, eurrengo gunean, berriro, kristonga eski. Osa, klasifikauta gero, belauna kristonga eski. Eta ordu nintzen, martxua, abuztuan jokuak. Bale, denboa dago, azkenean hilabetea, lau bost hilabete askazu. Baina, naiz da 5 hilabete euki buruak ez baizu laguntzen, ez da ondo jarriko. Eta hor laguntza eskatzen da? Janirek laguntza, profesional baten laguntza eskatu zuen, edo... Ez, oza, bere Ez da zinez psikologo batekin, kirol psikologo batekin lan egin? Probatu nun behin batekin, baina ez genuen enkajau. Ez dakit berdeten, ez, baina guain gozat nik ez da sentigu berdetenik. Seguro que momentu batean baietz. Azkenean kirol, profesional kirola oso gogorra da, eta depende, zuk norara matezune bai, berdezu ez. Osea, nire etxean erakutzi date surfatik kanpo mundu asko da, hola. Da, surfa, desgraziz ez da futbola bezala. Que kontratu batean ez da gizien bat milioi irabaziko dituzunik. Orduan, ni bakit surfataz bizitzia gaur egun oso zaila dela. Da, alde zuin, Osa, fetea sartze basea, likra jartza batik 10 milioi eramatituzu. Orduan, alde zu. Baina lan asko dago, eta gauzak oso ondo plantea berituzu. Nik uste etxian erakutzi diguela surfatik kanpo gauz pila daudela. Eta zer gauz daude? Janireren bizitzan, surfetik kanpo? Ni oso naturan konektotako pertsona naiz. Orduan, parrandazalea, etzara? Zero. Zero? Bai, 21 urte euskazu. Zero. Eta izu gustatu, inoiz, parranda? Bai, gaztean itzaian gustatzen, baina... Ez que surfaen gogorra da. Eta etxian baldin mazo de hilabete. Nagozu, como hilabete lasai bat eukin. Eta gero, ez que atatzea kalea. Da mundu guztia berdina. Zemo janira, da como... No sé. Azken parranda, Janire? Gogoratzen duzu edo ez? Parranda, mundiala irabaz... Bueno, a ver, mundiala irabaz nunean... Gaueko 9 hartu zizuen atatzen. Espainiko federazioak. Gaueko 9 etxera? Bueno. Ze tristea, ez da? Bueno, es que Espainiko federazioa puntu oso txarro batetik etorri da. Eta guain, la jendia al lauda, presizio asko da kae, oza, a ver, bueno. Santelmotan daz? Aurten ez. Beste urtetan bai, baina aurten ez. Giro oso txarra, eske giro oso txarra indo. Da, orduan ja, giro txarrakin, kalian, aterpe batien sartuta, odanak taberna batien sartuta... Agobiatzen zara. Bai. Oso ondo. Asko bide hartu duzu, Janire. Munduan zehar bueltak abiltza zareta zurlariak. Konteia zu pixkat, gehien harritu zaituen herrialdea zein den. Zer herrialde zagutu duzu, esan duzuna, wow, que guapo. Ez que nileko eta jo naiz, California, Hawaii, Australia... Ez que, horietatik kanpo, Suafrika asko gustau zait. Osa,
Igual ez da ezaguna, bai da ezaguna, baina beste aldean. Bere parte txarrak bai, azka, baina kostan, guongan kostan, kriston polita, a ber, guk turismoa ere ez dugu egiten. Osa, nijo naiz California, eta Los Angelesen herrian, digamos, egun bat egon naiz. Eta igual egon naiz Californian guztira, osea, honintzan, udara bat egon zan, hilabete terdia honintzalaan. Eta ez genuen bizita Los Angeles, adibidez. San Francisco, osea, orduan guk turismoa ez dugu egiten. Bakit, besle asko dauzkazula, Roxy besteak beste, baina hitz egidazu, basketimiz. 15 urtekin ni fadura jo nintzen bizitza. Basketimeko proiektura. Getxon. Han bizi nintzen, ni, Ruben, Ariane, Letizia, Vitor, Nadia ontzan denboraldi bate bai, Odei Jainadak ino nintzen, osea, azkenean, ez da diru, osea, ez da beka bakarrikan. Guain da, helen guztian eukik genuen proiektu bat, nun challengerretan etxia jartze ziguen, laguntza hori genek agon, orduan, guretzako kristona, da guk Euskal Herrian kriston suertia dakau. Laguntza pia, askau. Konstiente gara, kirol saleok, zuek bai, bertan zaudeten da baina gu, kirola jarraitzen dugunok eta konstiente gara, zaigu askotan olimpiadetara begira goten gara, 4 urtean behin zuen emaitzak txalotzen ditugu edo txistukatzen ditugu, dena delakoa, baina horrelako babesik gabe, horrelako strukturari gabe, nekaz iritsiko zinaten gaur egun. Gure etxian, gaur egun jarraitze dugu surfaiten, eukizan dugu basketimoko laguntza, auki izan dugu Eusko Jaurlaritzako laguntza, kluban bideratuta, eta auki dugu Gipuzkoako laguntza. Guaina bi neska, osea, bi umegea, bi alaba gea horiten. Orduan, guk betzate dugu Euskal Herretik datorren, surfatik guztiz aparte datorren laguntza horregatik, gaur egun surfaite deula. Eta gero hor daude emaitzak. Euskal Herrian top mundial gara, Espaini zen mota referente daude Euskal Herrian. Joder, surfian 3 olimpiara honga, 3 Gipuzkoarrak. Espainian. Zerbaitegatik izango da. Bai, a ber, Espainien baian, Euskal Herrian laguntza pila azkau. Eta nitan ere izpak, surfian jarraitze dugu horregatik. Zer ontzan momentu bat, ja pixkat profesional puntura izan aizanean, ja Europako txapelketak, kriston gaztua da. Kriston gaztua. Gaur egun Challenger zirkuitua dala, digamos, bigarren maila, segunda liga, digamos, 25.000 euro batzitu urtean. Bidaietan, eta... Bidaia, hotela, jarnaia, inskripzioak, oza, dana. 25, ez badia 30. Orduan, laguntza hori gabe, gaur egun surf markako laguntzak, momentu txar baten da, Zergatik? Zu kaletikan, egon zen punktu bat surf markak kriston bumain zuela, aritzaran burun Egodeiko Jazo, Tiago Pires, momentu hortan, en los 2010, hola, kriston ondo zuen, da bain, jetxin dira pila bat. Gu kriston zuertiak hau Roxikin, porque gu Roxikin, nitan ez pagado Roxikin, nik eukiko nituna 12 urte, Roxikin sinatu nula, enun kontratu sinatu, baina ja laguntza hori, da, nahitan nahi ez ja 10 urte dira. Da, azkenean kontaktu haitezu, gutxinaka, 10 urte goaz Roxikin, kriston zuertiak, hau, txikitatik hasi ginala, eta txikitatik kontaktu hori, ingen nula. Baina gaur egun surf markak, como tal, laguntza, asko gaur egun bai, Instagramak eta mina asko ingo. Una ere iritsi nahi nuen. Beira, zeus narketa polita jarraitu hori pixkat gehiago. Bai, guk sortia dakau, Roxik resultabak asko, emaitzonak asko laguntza ditula eta asko babestu ditula, baina Instagramek eta mina asko ingo, markak azkenean Instagramen tienen negozio. Da, surf txapketetan bai igual ez. Guk hori, Roxikin guztien suertia dakau, baina asko eskatzegu ere bai Instagram parte hori lantzia. Ze tristea den hori, Eta hori ere, Mikel Iñazizorok iaz salatu zuen, eta hemen aipatu zuen. Zatik, garrantzitsua da Instagram indartxu bat eukitzea, kirol atal indartxu eukitzea baino. Bai.
Eta zuk ere oso indartxo daukazu. 19.000 eta piku jarraitzaile. Baina zuk esan duzu, negozio hori ez da zurea, negozio hori Instagramena da. Kontziente gara horrena. Bai. Baina guk alimentatzen dugu. Bai. Ni neu hasita, eh? Bai, nire bai. Dano bizi gara Instagramen. Bai. Alimentatzen ari gara euren negozioa. Osa, nik etxean konversazio pila egiteu deke nik ez denai Instagrama landu. Osa, nik ez denai galdu nire lan orduak Instagramako kontenidua sortzeko. Osa, zeinan surfa, egunean 4-5 ordu sartu behar dituzu uretan, fizikon beste 2 ordu, eta guain lesinota baldin bazala, piztina, maskardio. Eta horri gehitu behar bai oso, zure deskantzoko momentutikan, Instagrameako gauzak sortzia, ez que hori da nire lana. Osa, nik kirolaria, naiz, nik, nire lana da, porque kontratuan dakat, eta bete inberdet. Baina ni enaiz influenzera, osa, nire lana ez da influenzera. Nire lana da, kiroliria, txapaketa batea jun, emaitzan batin, eta hortaz aparte, txapaketa iritsi baino, emaitzako nakitia. Baina gero markek eskatzen dizuete Instagram polit bat eta Instagram jarraitzea esbetako Instagram bat izatea. Gero marka daude. Marka asko daude, zeteguenak emaitzak ez basu egiten top ez dakize laguntza geratzea. Osa, hain markas y markas. Ta momentos y momentos. Baina guk egia da suertia da kaula, minimo atzu erte, baina minimo simplia dira. Eta behintzat ez digu kentzen gure entrenamentu fokus hori Instagrama talantzeko. Asko gustatu zaite. Ja, nire, hau 21 urteko pertsona batek adieraztea, non hasieran esan duzun guztiok zela engantzatuta gaude sare hauetara, baina kritika oso ona iruditu zait eta zentzuzkoa gaina. Etxian amak betxategu, baina eske, inin berdezue, baina ez da zer gostatzen horrea junda argazkioa batea, ez da zer gostatzen, porque egia da, argazkioa batea tonteria da. Osa, es una tonteria. Ponerte una camiseta y sacar una foto. Baina kirolaria, naiz, osa hori da nire lana. Baina gero zer pasatzen da gaudela, argazki horrek, zema atsegin dut, zema jarraitze diokan, horri begira, eta sartzen gara gurpil horretan, zoro horretan, eta galdu egiten. Adibidez, osa, nire Instagramian, azkenengo zeatikan, la foto con más likes eta hola, da ditan ere aizpat, Donostiko kontxako barandian. Daukazu pikerik aizparekin, zati biok zabiltzate hortxe top, Batek 9.000 zuk, eta aizpak anetek 14.000 eta 400. Arrapatuko zaitu, Instagramen nahi berdin dit. Nahi pikia dakau kirol munduan. Emaitzak. Jo, behan manga batea onda. Ni klasifikazio CT. A la primera liga. Ani munduko txabelduna izan naiz. 3 aldiz junior txabelduna Europan. Guain Europako txabelduna izan naiz. Olimpika izan naiz. Osea, que ez flipatzeko, oraindik zure azpiti dagoela. Zezango diogu. Entzuten egongo da elkarrizketa, zezango diogu. Bien artean, zuzara ondio erregina. Nik gehiago posten naiz, biak irabaztu unean, nik irabaztu denean baino. Osea, pike sanoa da. Porque ni bere mangetan kriston nerviosa jartzen naiz, nire mangetan baino nerviosa jartzen naiz. Ordo, nahi biak irabaztia, momentuan joditzeit, baino eta importa. Pike zanua dakau. Ondo, polita. Bai. Janire, onartu behar didazu gauzatxo bat. Ea zure kasuan horrela den. Kionik esan zigun urrotza dagoenean, itxasoan, neoprenoan, CB formula erabiltzen duzuen pixka korputza berotzeko. Hori mitoa da edo errealitate da. Hau da, itxasoan sartzen zarenean eta itxasoa hotza dagoenean. Itxasoa beroa dagoenean, bai. Nola berotzen da, korputza? Txixagin. Beraz, itxasoan txixa egiten da, eta neoprenoa barruan txixa egiten da. Bai. Nik ere egin dut. Triatloitan eta trabesietan. Eta urrotza, urberua, urrepela... Da igual, si... Ondo torten da. A ver, nire trajea da nian, Nik trajea da alkilatze baet en un txixengo. Porque hori igual gero bestatek erabiliko. Zagin, ni 10 urte ninjan nire trajeakin, orduan bai. Osa, gauz normal bada, Mundu guztiak ditu. Ja, nire, zure perfila jente asko ezagutzen du, lortu dituzuen emaitzegatik, eta daukazen kurrikulumagatik, baina pixkat podcast honetan zuen beste aldea ezagutzen saiatzen garenez, nahi dut zure beldur edo fobieta hitz egitea. Ez dakit sekula publiko hitz egin duzun, baina seguro badaukazula beldurren bat, ez da? Bai, arañak, no puedo.
bitxuak, oza, en general, bitxu dana koston gaizki pasatzet. Gero, hori nere entorneko norbait falta itia egunen batean. Eta gauza gutxi jo. Itxasoak bildurra mateit. Titular, hori da elkarrezketa ontako titularra. Itxasoak bildurra mateit. Osa, a ber, gu surfaite duen lekutan normalian urizkinan dira. Orduan, bueno, eta hemen Zumaian bakit ez da, ez derre. Baina jartze bai azu, ez da, 6 isletan, surfian, que tengo que saltar de un barco, surfeatzeko, o jute banez ni udara hontan, barkuakin, Zumaira, baina un poco hacia la mar, nire ezingo nun bainatu. Sustorik izan duzu, inoiz? Bai. Nun eta noiz? Zer pasatzen? Azoresen guen dara 2021-22. Geuden surfratzen esker bat, oza, digamos, baia bat ola, oza, egite ontzean, Zumaitikan Sauzko kostan, oza, egite zautzezun. Bai. Berdina, esker bat, da gero hemen zeon como, hor karretere, zeon como mendilla, da, itxasun handia zeon, torrezan serie bat, bostoratu, da, ateatzeko oso leku zaila zan, arrokak, tal, da, oza, a ver, no te voy a decir que me estaba ahogando, baina... Bakarrik zan duen? Ez, oza, de hecho, aritzak, jagonetan horiak, bilbokoak, me cogido el pelo, me sacó, oza, oso gaizki basanon, porque, zan, a ver, serie jatea batik etzen zerbertauko, baina razoa zan korrientiak eramatezula areaka, eta korrientiak areaka eramatez basizun, ez dakit nondik analtzan atea. Ez que azkenean zan leku baten nula, ezagutzen orduan, hau da binitzan, da suerte haukinun jendeak inola, da que me sacaron. Bestela, pues no sé. Baina, sustuak gertatzea, baina gurik gertatzea sustuak deskuiako gitze ditu lago. Azkenean gutanak, badakiu, nire biltzen ezen lekutan bakit, nun alten ebilidan nun ez. Osa, bakit adibidez horruan, nire biltzen ezen lekuan, marea altan, da itxaso baldin badao, eraman goitela Zumaia aldeaka, da hor korrompientia oso arriskuzua dela, ni bakit. Osa, normalian bakizu. Orduan, igual, tala buskau zaizu da deskuido batean zaude ezin dezula hortatik atea, eta holako gauza gertatzea. Oso ondo, 21 urte dituzu ez da? Eta ibilbidea hasi berri ez, baina oso astapenetan eta sekulako etorkizuna daukazu, oraina ere bai, baina galdera potente bat. Sekula jarri zara pentsatzen kirol ibilbidea amaitu osteko bizitzan nolako izango den? Beldurra ematen du, edo oso urruti ikusten duzu? Nahiko gertu ikustete. Bueno, nahiko gertu. 32. Osa, de 28-32. Bai, urrengo jokoak. Osa, jokoak ez urrengoak. 27 urtekin. Nik ez den nahi... A ver, osa, si soy la número 1 con 27 años de todo, pues no. Baina ya erdi purdi azte banaiz nik nahi laga. Eta beste oso ez da, hasi. Eta zer ikusten duzu? Egun horretatik aurrera? Ama nahiko non izan. Ona. Aurrekoan handerrek ere berdina zan zuen, eta adin berina, 21 urteko pertsona bategia garbi dauka. Bai, nik ama nahiko non izan, eta gero ja, lana eta hori dana, ez dakit, nahiko non surfan munduan zozen nahiko nonin, baino, ez dakit, igual, federazioan hola, Espainiako federazioan, Euskal Herriko federazioan, Gipuzkoako federazioan gaur egun lan oso nahi diala egiten. Osa, ez da nahi eskola bat ireki. Nipa. Osa, ez que ez da nahi. Porque ya, osa, ikustet masifikauta dagoela mundu hori. Baina, bai nahiko izan igual entrenadora, o... Ez dakit. Ez que nago seguro. Egia esan. Bueno, ja nire, gustora zaude edo oraindik tentsioa egatzen da. Ja, relajatu gara, ezta? Osondo. Jarraian entzumenaren jolasa egingo dugu, eta eskatuko dizut kaskoak jartzeko, eta lehenik eta behin jarriko duguna da... Dibat. Hori da. Begiak estaliko ditugu, bai, horrela jarri bentzaz. Begiak estaliko ditugu, hau da, entzumenarekin egiteko ariketa bat. Orduan, zentzumena bakarrik belarrian jarriko dugu, eta jarriko izkizut, janire, euskal pertsonaia oso ezagun batzuen ahotsak, adierazpen batzuk, bai, ahotsak, eta hori entzunez, zuk uste duzu gaizarela entzumenarekin jakiteko zein dan? Ahots hori norena den, zeinen den? Osea, depende. Surfista bat, bai, oso ezagunak dira. Bai. Oso ezagunak dira.
Animatzen zara, usarte zara, jokoan parte hartzea. Venga, ba, jarri estali begiak. Hazingo gara lehenengoarekin, ea gaizaren lehenengo ahots ezagunago ezagutzeko. Bueno, ahal izan itunak gutxi nitu mintzat, beti etzan egisa. Gaien arabera batzutan hobeto, eta bezetan etzan egin egisa benetan esan nahi zenuna zeratzen jakiteare, askotan. Idearik ere ez? Baina, nik uste gehatu ziala ale batzuk. Hor geldituko dugu? Vale, hortxe geldituko dugu. 0. 0, ezta? 0. Maialen Lujanbio, bertsolaria. Aha. Bat, lehenengoa Fallo. Fallo. Oso ahots ezaguna da, Pues 0. 0 momentuz. Venga, guazen bigarren ahots ezagun hori entzutea. Mitologia, azken urtean agertu den hau hanpatu nahi dugu, azken hau. Mitologia hanpatu nahi dugu, ez da zerbait oso berezia egin nahi dugu, show oso berezi bat, non mitologiak presentzia eta... Hau bai. A ver, gelditu. Hau zeta, peio. Ondo! Asko entzuteo. Ondo, gustatzen zaizu? Bai, depende ze kanta bai. Asko entzuten, bai. Ondo, peio reparaz. Asmatu duzu bigarrena. Que vergüenza. Venga, guazen hirugarrenarekin. Hau asmatu behar duzu bai ala bai, Vale. Hiri bat egunero batetik bestera mugitzen dena, ze 10.000 lagun inguru mugitzen ditu turrak bere zean, eta esandakoarekin ze dimensio... Hor zure herrikoa da, oso aurpegi ezaguna, ahots ezaguna. Hasiko da, eta kultura sailak, Irratikoa. turismo sailak. Ondo. Maitane, ondo da? Ez? Kiroletatik eta turismotik. Bakitzein da, ez dakit bere izena. Aratago beste zerbait da. Bai, hori. Arantxa ez da, no? Ez, arantxa ez, Arrieta. Arritxu hiri ba. Bai. Bueno. Hau erdi, hau erdi, venga, bat eta erdi, asko lagundu dizu. Bai, pizta gaman dizu. Maiarra eta oso ahots ezaguna. Ez que, banek izintza, baina nekin izena. Ai, ze zaila dan, begiak estalita entzumenarekin bakarri jolaztea. Baina izena zaila da. Bueno, zaila. Bai, pixkat. Bueno, eta laugarren ezpaduzu ezagutzen, alde egiten dute mendik. Vale. Venga. Nere bizitza kontatu, nere estirora, moztu gabe gainea kasu askotan, filtrori gabe igual gehiegi, eta humore puntu batetik. Ez? Egia zen influencer asko jarraitzen ditut, lana influencerra. Jakiteko zer dagoen modan. Eduki sortzailea. Beste batzuk, eta usteet Zure herrikoa. Ideiak, inspirazioak hortik. Termotrenador. Jode, nire. Gustatu zaigu oso ondo. Oso ondo, Telmo. Termotrenador beti gaztelera zentzutet. Ai. Eta ez du euskara zitzaiten, no? Hor daukago arazoa, ez oso gutxi, eta gainera korte hau duela urte batzutakoa, ez da oraingoa, baina ahotsa antzerakoa dauka. Nik termotrenadorekin bizitzan ez dut inozitzen. Baina hotza ezagutzen duzu eta jarraituko duzu zaretan, ez da. Bai, baina gaztelera, ez que beti gaztelera zito. Ez da ara hemen daula. Así que Telmo, euskeraz. Venga, klabez aldatzen dugu eta pixka ja soinu edo entzat entzunmenaren jolas amaituta, nahi dudana pixkat zure bizitzako momentu honenaz eta txarrenaz hitz egitea. Janireren bizitzako momentu txarrena zein izan da? Ez dut momentu txarra eskauki, baina nik uste dokerrenetako bat paralesis faciala mantzinean. Hori ez nekin, eta hori ez dut topatu, Ez dut, nire gertuko jendeak eta dana dakie, federazioan dana dakie, basketimen dana dakie, baina ni publikamente, oso zeitzen dut, jendeak, bai, baina gutxi. Eta zer pasazan? Jokoak eta azte betenen otio, neon Suafrikan, netorren belauniko lezila hortatikan, eta neon Suafrikan, eta Suafrikatikan etxean etorren, da etxeanekan azte terdi, da jokutak indatzen. Da Suafrikatikan etxeko egazkin hortan, de repente alde herrian sentitzen. Eta hori. Azte betea ja begia zin unitxi. Perdón, begia izten jazin nintzen, partxak inten un lo, pa que no se me secara, gotak, tal. Eta bueno, ja bentsat begia etxitzean. Eta hori, gero hortikan bila eta ja 0.
Orain ondo daukazu, ezta? Bai. Ni bentzat ondo antzematen dut. Bai, nik bai, oza, jazta. Baina, bai, oza, momentu hori gogoratzea, jokuta, en vez de eso ondo pasa, ondo pasa nun, da, disfruta nun, baina ese previo, izan zen como, hostia, naiz chico. Entre que pelaron el silloa, la gaina guain, parálisis faciala, están como, bai, clasificado naiz, pero llegar, ¿cómo voy a llegar? Eta honena, Janire? Honena... A ver, obviamente, munduko txapeldunan eguna... Nire bizitzako egun honetako bat izan da. Baina, ez dakit, ez zedan gustatuko ere ez nire bizitzako momentu honena txapelketa bat izatea. Oso ondo. Venga, baina bukatzera goaz. Eta bukatzeko bakizu zer datorren, ez da? Nola ez? Ez gogatzen. Kion diren elkarrizketan zer pasatzen. Amaiera. Ez gogatzen. Match erronka dator. Arrautzaren jokua. Prest? Ez. Ba, egin behar duzu. Vale. Euskaberrek babestutako tartea. Esan didazu, arrautzak asko gustatzen zaizkizula, eta hau oparituko dizut, baina erronka egin behar duzu hortarako. Vale. Venga, badakizu hemen abilesian eurtzen dugula joku baten, eta bestean indarra. Abilesiarekin hasiko gara, 30 segundu emango dizkizut, eskumako edo eskerreko eskuarekin arrautza hartzeko, eta 30 segundutan ea gaizaren egositako arrautza zuritzeko. Esku hori gora, Esku hori gora, eta hor daukazu egositako arrautza. Presaude, 30 segunduko erronka honi aurre egiteko? Ea, zer modu zure abilesia. 3, 2, 1... Hasi da jokua, Golpea eman aurretik zuritzen hasi da Janire González Etxabarri zurlaria. Venga, azkarrago, olatu hau pasa egingo da. Eta beratzi, 10, 11, 12, venga, Janire, azkar mugitu behar dira behatz horiek. Ez dituzu asko erabiltzen, ez da zure kirolean. Vamos, 7, 18, 19, venga. Azkar, ez da zuritzea da kontua, berdin da nola, baina zuritu. 24, 25, 26, 27, 28, venga, azken alegin Janire. Bai. Oso ondo, bai. Zuritzea da kontua. Erakutsi kamarari. Ondo, Janire. Oso ondo, venga, hartu papertxo bat. Beitu. 30 segundutan gelditu dut, baina berandu gelditu dut, beraz, zenbat, kenduko dizu segunduta erdi. Bai. Sortzi terdi, hola. 28 terdi. Oso ondo. Momentu honetan, jartzen zara zailkapenean bigarren. Ander Zepas dago lehenengo, 26 segunduta sortzi unenekorekin, eta zuko 28 terdirekin bigarren. Nahi azudeirek, ez zuen lortu. Ondo, Zer, esan duzu esetz eta... Baina horrek bildurka jamatit. Ai, kontuz orain, Venga, orain, guazen ja Euskaberreko arrautza hau, egoera normalean dagoen arrautza hartzea, eta hemen kontu hori da. Behatzi erakuslearekin eta potolorekin goiko puntua eta beheko puntua heldu, eta beste 30 segundu izango dituzu, indar ariketa honetan, arrautza apurtzen saiatzeko. Venga, Janire, prest? 3, 2, 1, aurrera indar ariketa! Eta gat indarra! Nola, gimnasio azte zu egiten zurrean, venga, behatza dislokatu gabe, Janire, kontuz, venga, indar hori, 10, 11, 12, 13, ez zaila eta zego gorrak diren Euskaberreko arrautzak, hor dago kalitatea hor, 17, 18, 19, olatu indartxua dator, ezin du, venga, azkeneko alegina, Janire, 23, 24, 25, 26, 27, 28, azkeneko indar ariketa hori! Ai, erakutsi kamarara. Hau, ez da esko bat egin oso. Ai, ama. Hemen goimeko kirolaria zarete, baina indar aldetik oso flojo zabiltzate, Itzein behar dut nik zuen entrenatzaileekin, gimnasio gehiago eta behatzoiek indartzeko, Surfean ez da erabiltzen, ez da, asko? Ez. Behatza. Zero. Kionekin atzu, ez. Ez. Ez da bat. Zuritu uste du behet. Baina apurtu ez. Pero ya está. Bueno. Empate. Euskaberreko arrautzauek zuretzat izango dira. Eskerrik asko. Erronkan parte hartzeagatik. Eskerrik asko. Esan didazu asko gustatzen zaizula. Bai, jatik. Erabiliko dituzu, ez da? Opari ona da. Bai, oso ona. Oso ondo. Bueno, Janire, hauxe izan da Match Podcastaren elkarrizketa. Hasieran esan didazu urduri xamarretorri zarela, amaitu dugu.
nola irtetezera? Ondo. Elkarrizketan honetatik. Lasai. Ondo. Desberdina izan da? Bai. Oso desberdina. A ber, bueno, azkenean surfa munduan da itzen du, baina bai. Desberdina. Oso ondo. Mila esker, Zure. gurera etortzeagatik, sorterik onena opa dizugu zure kiroli bilbidean, eta nahi duzun dira arte. Janire, Eskerrik asko. eman bosteko, eskerrik asko. Ale, beste bat arte. Bai. Match podcasta. Kirolarien beste aldea.